Nolakoa zaitugun bizitza, guztiok ondo nahitan celebre gabiltza. Hau Pander, eskerrik asko Ima. entradi emotiarren, da bagatoz barriro be gure osasun tartiegaz, bizi zaitez bizi tartiegaz. Osasune, txorrada barik. Txorrada barik, hori da. Azkenien osasune oso garrantzitsue da gure egunerokotasunerako. Da bueno, azteko gaurkuen be aurreko saioen txumba zinuen, ba bueno, izin zan saio bat apur bat gizartigaz kritikotasune adieraztea bena. Da gaur be Demagun formatuen. demagun formatuen, gaur formatu hori iztugu ekarri, baina bueno, badarkarru kritikotasune eta humori, ezta? Da bueno, goratzeko, zuk esan duzu moduen Ander, bizi zaitez bizi saioe, osasunegaz lotuteko saio bada, ba bueno, azkenien osasun aholku batzuk, edo osasunegaz lotuteko gai batzuk ekarriko dugu bertara, eta gaurkuen, ba hori, ekarriko osasune, baina gizarte egoeragaz oso loturik dauzen osasun arazo batzuk, edo osasun gai batzuk, ez? Osasun personaleko aholkuek urrengo baterako itxikuz, bai alimentazioe edo edana edo horrek urrengo baterako itxikuz. Oin da osasune, Aimarren... Gaur osasun generala Aimarren arabera... Hori, gizarte arluen edo osasun arazuek edo ekarrikuz, ez? Eta bueno, esan dute moduen, osasune inguru baldintzatzen dauenez, gaurko saio edakargu. Da apur bat sartzeko gaiz edo, ekarrikuz ordutegi aldaketak. Ezta? Bakizue moduen, negu daudan ordue aldatu egiten da, eta honek eragin edeko gure osasunien. Eta zergati bat beuko hau, ez? Ni sikul ez dut lertu. Hori da, oin egatoz horregaz. Ba bueno, ordutegi aldaketagaz, sortzen die bai estresa, loitura aldaketak, ansiedadie, depresinue, eta guzti hau segatik, Frankok Hitlerregaz batera izartu gure abelako. De Dios. Aldatu eskuen ordutegize Espainia mailan, eta hoize da, ordu aldaketiek dekozen ere osasun eraginek. Orduen, hoize da gure gaize, gaurkue, diktadurak eta osasune. Hori da, karri dugun gaize. De Dios, vale. Loturatxu, Da, bueno, gaizen sartzen hasteko, karrikuz adibide batzuk. Adibidez, Espainia mailan, 1985 sindikatuek legalizau zien, emakumeen boto eskubidea agertu zan, dibortzizue legalizau, abortu ebe legalizau zan. Eta, bueno, gizarte aldaketa honek, osasun generalien aldaketak ekarria bizan onera, ez? Azkenien gizartie modu osasuntxu baten badau, personak individualmente be, osasuntxu goten die. Baina gero ez etorri zan, diktaduri etorri zan, da aipatuteko legalizazio guztiziek kendu eiabi izan, eta tak, hemen osasun arazuek etorri ziren, ezta? Bai, abortuen komplikazioek, gero gizonataz banandu gure, baina ezin, eta aguanta hoin bierrak, eta olakuek, ezta? Bierreztan asko. Bierreztan asko, bai. Hor, osasun arazuek etorri ziren, diktaduran, kulpio haitik edo ondorixoz, ez? Beste adibide bat, 1940 zen, Alemanian bizi eta izeten bazinen, bai emakume, judu, eskertiar, liberal, gitano eta bar, osasun arazo larriziek egoten ziren, ezta? Oso larriziek. Oso larriziek, bai, eriotza, lesinuek, lan behartuek, eta bar, osasun egoerak, ella ben, berantza hainbat, ezta? Beste adibide bat ekartekotan, Arabia Saudin bizi basara eta emakumie basara, osasun arazuek etorten di, ezta? Igual jumiko zara guztiz tapaute jutera behartute iziten basara, eguzkizek, ez dutzu moten da hor, tak, osasun arazuek barriro. D vitamina berantza juten da azurren aulesize, osteoporozize eta giarren makaltzie etorten da. Bueno, behintzet izdin da aftersunetan eta ez da. Horre, diru aurreztu baina osasune berantza. Diru egorantza baina... Da, bueno, osasun arazonen adibidiek ikusi dugu, ez? Azkenien diktadura eta osasune edo bizize ez dizla kompatibliek, eta, bueno, baina gai honegaz lotute bakarri dugu ona Ander diktaduran top 3 bat edo top 3 bat edo ekarri dugu. Datu, lan kurioso batzuk ekarri guran edo osasunegaz loturikuek. Bai, lotura zuzena eki osasunaz, duda barik. Hau izan da, bueno, gure izan dugu gai hau batara, eta, bueno, osasunegaz lotu dugu izan da moduen, baina aurrera. Bai, osasune eta realidade txorrada barik. Txorrada barik. Da, bueno, azteko top batien, dekogu Uzbekistan herrialdie, da bertako diktadori da Islam Karimov izenikue. Islam Karimov. Karimov, hori da. Da, bueno, diktadura honetan, bere guztokuez basara, osasun arazo larrizek torri aldiez, ze adibidez 2013en, ustezko disidente ziren 3 persona, bizirik irakia bezan Islam Karimovek.
Jesus. Pilla bene pasta al dente barik al disidente. Porru patata batzuk gizerriaz. Bari, ja ben, zu bat, ipila bene kasuela handi bat, eta disidentiek, lapikora junzien. Da hemen, osasun arazo etorri ziren, azal erredurak, muskuluen kaltzina zinue, eta eriotza. Zeran, derbarri ere ezin eutxinala. Ezin. Bueno, gure top bizen, dekogu Bielorrusia, da bertako diktadori da Alexander Lukashenko izenikue. Lukashenko. Bai, da aipatzeko, punto positibo bat. Beste bai? Bai, hemen positibo. Herri honetan, 100% langabezi tasa dau, así que, esan leike parorik ez dauela. Así que, laizia erratilek, txalo bero bat Bielorrusia, eta Alexander Lukashenko entzat. Aupa, Lukashenko. Itzela, haunde ja. Da, txalo zaparra da honen ostien, esan bida, claro, lan behartuek dauzela Bielorrusian, ez? Osasun arazu datoz barriro. Ja. Así que, txako hainbeste guztaba askerien Bielorrusiako eredue. Punto positiboa, baina negatibo asko. Negatibo asko. Da, amaitzen juteko, gure top iruen, dekogu, Turkmenistan herrialdie, bertako diktadori izena da Sapar Murat Nisayop. Ostra, esateko besto fase. Izena gatza, Hoi zorrontzati berako da gitxin izbe. Bai, da, diktadura hau, hau ekarri egu, kuriosue dalako, ze, golpien debekatua esan, bai, ule luzie, playbacka eta sida edo iesa. Debekatua besan, da hori da, kasu kuriosue, bai, 80garren hamarka da, guztiz galarazia ben, Sapar Muratek. Ator kantari esan, Gabon kantari ator edo hori Gabonetako proba. Ezin. Horre, zuzeni niño pestau kantetan. Ezin gozan, Ule luzi badeko zube, karzelara. Gabonak tristie, Tristie, bai. Turkmenistan ez da herrialde politiean bizitzeko. Eta, hori da gaurko top 3 diktadura eta osasunegaz loturiko diktadura kuriosuetako saioe. Eta, ikusi egun moduen, diktadura kasuek eta dauzenien, osasun nivela edo osasun maila berantza joten da. Así que, esan leike be, uneko unien diktadurak osasunegaz ez dizela kompatibliek eta bizitzagaz bez. Esti. Eta, oin parkapen askatu bitzue, ze, ez dugu ekarri osasun individualagaz loturiko olako aholkurik, baina, urrengo baterako ekarriku, bai, alimentazio edo danagaz, edo janagaz, edo loturiko osasun aholku batzu ekarrikuz, bai. Osondo. Da, hori zen da gaurko biziaitez bizitzaiue, da, eskerrik asko, Ander. Itzela imearra, benetan. Bai, gaur kuriosu esaiu, ez da. Bai, gaur jakitun hau ogeratuko gara, así que... eskerrik asko zuri Aimar. Eskerrik asko. Da, venga, segidu daigun aurrera.